duela mende inguru zioen Virginia Woolfek, idazleak dena duela kontra, idazten ari dena oso-osorik atera dakion gogotik. Eta zehazten zuen askoz ere handiagoak direla zailtasun horiek guztiak emakumeen kasuan. 19. mende hasiera arte pentsa ezina baitzen emakume batek gela bat izatea norberarentzat. Are gutxiago zaratari gabeko gela lasai bat. Haren gurasoak txita beratsak edo nobleak espaziren behintzat. Halaxe hasten zuen entsegu beteko aldarrikapena. Gela bat norberarena. Larogeita 14 urte igaro dira ordutik, eta Andrasko idazleak agian izendatu du etxean gela bat norberarena. Baina gero, bizitza iragazi zaio zirrikituetatik, eta hasieran soilik norberaren gogorako izan behar zuen gela hura, denen onerako gela bilakatu da. Arropak zintzilikatzeko barrunbe, lekurik ez dutenen biltegi, gonbidatuentzako logela edota guztiak batera. Eta bizitzak denboraz blaitu du guztia. Ondorioz, Andrasko idazlea zahar-zaroaren umezarora iritsi dela ohartu da. Eta 94 urteko amak alabengan islatzen duela bere ama beharra. Seme alabek soka berriez luzatzen dutela zilborestea. Tribuak ez duela zaintzaile berririk aurkitzen etxea gobernatzeko. Zaurgarritasun garaietan ez dela dotorea aldarrikatzea gela bat norberarena. Hortaz, Andrasko idazleak gela nomadak bilatu behar izan ditu bere gogotik aritzeko. Wifi-dun kafetegiak, liburutegietako txoko epelak, langune partekatuak, ertzetako bazterrak, leku bat bere harimarako. Iez beteko gela nomadak izan dira, behin-behinekoak, baina berak ez du iez gehiago egin nahi. Andre idazleak etxe bat nahi du. Bere gogotik aritzeko etxe bat. Bere zahartzaroari gopatzeko etxe bat. Etxe bat norberarena. Egunon denoi, mila esker etorri zaretenoi, baita pantailaren beste aldean zaudetenoi. Gaur aurkezten dugun liburuaren nondik norakoaren pistatxo bat ematen lagundu digun bideoa, Buktegi Kulturelkartearen eskutik emana da. Mila esker haiei bideo hau baliatzen usteagatik. Jolanda Arrieta, Malas Etxebarria, Lea Artibaiko Etxeberrian jaio zinen, Ipuinetik bizi da, aspaldiko lemari fidel, jana gorputzerako, lagunak bihotzerako eta kontuak arimarako. Bakarkako lana, sormen eta formazio tailerrekin uztartzen du, ahoz naiz idatziz. Baina 30 urte daramatza liburuak egiten, batipat, haur eta gazte literaturan. Bereak dira besteak beste, Marixor, ipuin ilustratua edota Bizenta Txiki, Bizenta Mugeli buruzko biografia irudiduna, Argiaren alaba gaztentzako, eleberria, 2015 urtean gazte literaturako Euskari saria jaso zuena, iragana gaurkotu ala, geroa eraikitzea atsegin du, eta horren lekuko dira Ataria eta Txokolategia lanak, edota 2022ko Lizardi saria jaso zuen Mari Gonagorri eta Mazazpi berri. Molde hibridoak atsegin ditu, eta horietaz diardu zerak liburuan, naiz eta joera hori sumatzen hasia zen jada 2021an, Alberdanian bertan argitaratutako Jostorratza eta Aria gazteentzako eleberrian. Etxe bat aldarrikatzen du azken liburuan, ametsak ontzen jarraitzeko, etxe bat norberarena. Egunon Aritz, hor zaitugu ez da, bai, zurea da hitza, bai, eta aurrera, bai. Egunon horiek, egunon da, eta egunon oroak orkestel honetara gerturatu zertzen bizi hori. Sentitzen dute
liburu honi buruz, Oierrek ondo aipatu duen bezala, Yolandak liburu asko publikatu ditu honezkero noski, baina nik bereziki presente daukat buruan bat, Oierrek aipatutakoa hain justu da Jostoratza eta Aria, ez? Batira, 2021 bat dagoeneko urrun hartan, Yolandak Alberganian publikatu zuen liburua, ez da? Eta zentzu horretan, Yolanda daukat Alberganiako autoretzat ere, ez? Bizetan ondo daitezun bezala, leku askotan publikatu duen eta horra dagoeneko barruze eta zabalda eta interesgarria bildu duen, ez? Baina zentzu horretan, poza da eta uzantia da, Yolandarekaren liburu berri bat, beran publikatu dela orkestea. Nik uste Yolandarek ikasle bezala ez duela orkesteri behar, zea egin duen ezkero. Egia da, nabarmendu dela horrek esan bezala, edo jendeak gehiago lotzen duela, haur eta gazte literatura esaten diogun urreki, ikustu lan izugarria egin duela, alor horietan, baina helduentzako liburuen autore ere bada, eta utzi ditu ale gogoalgarri batzuk, alor horretan ere. Eta ikustu helduek, adin guzietako helduek, esan genezake, irakurtzeko moduko liburu bat aurkezten dugu gaur, etxe bat norberaren. Izenburu horrekin noski derrigor beste behin, bideoan agertu den bezala, Virginia Woolf aipatu beharra dugu, berea da, dagoeneko hain ezagutu den sententzia hura, ezta? Honela dioena, literatura egingo badu, emakume batek dirua behar du eta gela bat beretzak. Hain justu gela bat norberaren izeneko saiakeraren hasieran idatzi zuen sententzia dagoeneko ezagun hori, eta liburu importantea izan zen, Virginia Woolfen da, pixka bat emakumeen askapenari buruzko bizpahiru liburu gainenetako bat delak. Segurazki Mary Wollstonecraften A Vindication of the Women's Rights eta Simone de Beauvoirren bigarren sexualekin batera. Virginia Woolfek testu da publikatu zuenetik 100 urte joan direla eta ez alferrik, gauza asko egitu direlako 100 urte hauetan, eta baita emakumeen eskubideen dagokionez ere ondo bakiztuen bezala, ez? Guzti aurrerapen handiak egin dira, zentzu horretan, baina aurrera bideak egin diren moduan, atzera pausoak ere eman dira, eta Yolandak bideoan entzun ahal izan dut bezala, zentzu horretan oso esanguratsua da, aipatu duen bide, eta da hori, ez? Batira, emakumeak agian lortu duela, gela bat norberaren izatea, baina halako batean, bizitzaren kasualitateak gauzak zer diren, ironiaz dior noski, gela hori ez da bilakatu emakumearen soilik, baizik eta komatxo artean guztion onurarako gela bat baizik, ez? Eta tira, arropak zintzilikatzeko, lekurik ez falkaten gauzak ebiltzeko, gonbidatuentzako, logela eta eta gauza hori guztiak bat. Beraz, gela bat bakarrik ez, etxe oso bat, aldarrikatzen dator Yolanda Dieta, liburu honekin, espazio bat benetan bere gainean izan duen emakumeek askatasunean sor dezatu. Eta hori da ikustu liburu honek adierazten duena, ez? Hau da, gaur egunetik idazten duen emakume idazle baten kontakizuna da. Emakume eta idazle kombinazio horretatik abiatzen dena, baina gero egia da, elementu gehiago ere biltzen zaizkiola, ez? Kombinazio horri eta bat garrantzitsuena, segurazi garrantzitsuena, zalantzari gabe da, adinaren, ez? Ze emakume idazleak ikustu adin bat dauka, zahartzarela deitzen alzaion adin horrek entzuntu berri da, eta ondorioz, ez bakarrik egindakoaren errepasoa, baizik eta batez ere mendik aurrerakoa, modu duin eta modu positibo eta modu buruazki batean bizitzeko nahia agertzen du liburu. Eta agertzen du oso modu nire ustean sugerentean. Tira, aipatu duea berritan, Jostoratza eta Aria liburu hartan egiten bezala, honako egiten ere, Arrieta ez da ari luze, ez astu, ez dogmatiko, kontrara.
arintasunaren alde egiten du, ikusten duzu bezala ez da liburu oso luzea, arintasunaren alde beraz, iradokizunaren alde, elipsiaren alde edo bai, eta azken batean, irakurleak bere alea ere jar dezan, eta irakurketa beresgarriagoa gerta dakio. Zentzu horretan, idazkera poetiko bat darabilera izan genezake, genero aldetik poesia liburu bat izan gabe noski, baina orain aipatu ditugu ezaugarri hori indartu, aburtasuna, edo iradokitzeko ahalmena, laburrean, azken batean laburrean gauza asko abitzera emateko gaitasuna, ez? Eta, ikustu liburua ez dut esmatuko esaten, ze genero literarioetan kokatzen den, edo hobeto, esango nuke genero literario bat, baina gehiagotan koka genezakela, edo hartzen dituela, eta baduela, patu ditugu kontuengatik, baduela kronikatik, baduela miaren esploraziotik, badu autokontakizunetik, badu eraberean saiakera literariotik, badu prosa poetikotik, eta abarretan, ez? Aberatsa da, horretan ere, Durandarrietaren proposamena, eta ziur naiz, liburu honetara gerturatzen den irakurleari ere eskainiko dion, ez aberastasun hori. Eta gehiago luzatu gaur, eta berriz ere bakanak eskatuz arazo teknikoengatik, uste autorearen ahotsa entzutera etorri garela gaur egunan guztiok, Durandarrietan emango diotitza, eta berriz ere eskertu nahi diot, gurean, Alberdanean liburu berria publikatzeko autuak hartu izana. Eskerrik asko beraz Yolanda eta zurea da. Eskerrik asko Aritz. Eta egun on denoi. Pixkat guztia lotu nahian, Jostoratza eta Aria hura atera nuenean, Irun saria zen, baina argitaletxea behar zen liburu hura mugitzeko eta Alberdaneakoekin atera nuen, eta hura goratzen naiz, bulkada afektibo batetik sortua zela, eta bulkada hori zen, bizitzaren etapa bat, ni haurdun eta aita hil, bia batera. Eta nik bizitza josi egin nahi. Orain, alaba bere bizimodua egiten du, joan da, eta gure ama hil zen, igaz. Eta ni sartu nintzen 60. hamarkadan. Bizitza erdi ipuinetik bizitzen. Hor, nik genuen bilatu hori atera egin zen, hor borbor zegoen, asko. Eta hortik sortu zen etxe bat nire sartzaroari, etxe bat norberarena, pixkat azalean agertzen den etxe ez hain perfektu hori, ekinez egiten zoazen hori, ez da? Argi naukan baina aldarrikapen bat egin nahi nuela neure erara. Eta aldarrikapen hortan, bataz beste 5 bat aldagai mugitzen jarri nituen. Eta bata zen euskaraz, bizi amets eta sortzen dut, nahi dudalako, sentitzen dudalako, baina baita ere nik horren aldeko autua egin dudalako, euskaraz ari naiz. 2. Kulturgile edo sortzaile, eragile, bitartekari, autonomoa naiz. Denbora bat behar nuelako sortzeko. Ezan nahiko iluntziko zatitxo bat edo nire izaera olakoa da, sartu egiten naiz, gauzetan, onerako edo txarrerako, eta nik denbora neurea behar nuen, gauzak nire erara esateko, sortzeko, eratzeko, eta egin gabe zegoena nire ikutua emateko. Orduan, autonomo egin nintzen. Andraskoa izatea ere, bai, oso desberdina dalako, euskera, autonomoa, andraskoa, eta 60 urtera iritsi naiz. Zartzaroaren atarian nago.
Ez da esaten, baina badago kristalesko zabaia, hormak, sutilak, badago edadismoa. Horregatik jarri da igual modan ere. Daitzaren azpian, egia da badagoela. Baina nik jarraitzen dut 25 urte eukitzen, izan ere barruan hor daudelako. Ez diot uko egiten, 60 eukitzeari, ez da pentsatu ere. Baina horregatik aldarrikatzen dut jarraitzeko, amesten da sortzen jarraitzeko denbora bat eta espazio bat. Eta horrekin heltzen da, 5. aldagai hori, denbora eta espazioa neure erara antolatzeko. Neure erara esateko, neure erara sinatzeko. Dakigunez behin bakarri biziko garelako. Eta utzi da utzi guri sortzen gure zartzaroa. Eta nik etxe bat nahi dut. Ze gela bat ez delako nahiko. Eta hortik tira eginez eratu dut, azkenean liburu moduan etxe bat norberarena izena duen entsegu poetikoa, izan daiteke, Aritz. Baina horrela aldarrikatzen dut generoak gero etorri ziela. Lehenengo izakiak sortu egiten zuen. Eta gero etorri ziren filologoak. Hori da noi antolatzera. Eta zuek jarri zenituzten izenak. Baina ni sortzailea naiz, naiz filologoa. Ni jarraituko du sortzen. Eta zuek asmatu izenak, nun sartu. Igual kajoi desberdinak ere ja jarri behar ditugu. Hibridoak edo oraindik izen zehatza ez duten generoak edo. Baina pixkat bai uztartu ditut poesia eta entsegua edo gogoeta. Gustatzen zait, irakurri ere aspaldi hontan bi horiek irakurtzen ditut, poesia eta entsegua. Eta egia da nitik gura aritzen naizela. Sasoi batean web horria ere banaukan nitik gura. Nitik norberaren nia lantzea aldarrikatzen dut, baina neugan geratu gabe. Gura izateko, gu bat osatzeko, ni osatuekin edo osatzear dauden horiekin. Orduan, nitik gura aritu naiz edo etxetik mundura beste modu batera esateko. Eta hor, etxean, etxeko Mariluz Esteban eta Arantxa Urruta Bizkaiak, Mariluz Estebanek eta Arantxak egin dituzten zartzaroari buruzko, zartzaro berriei buruzko, zartzaro oraindik guk asmatzen ari garen horiek buruzko erreferentziak horrek gorde ditut. Eta gero, erabili dut baita ere Remedios Zafraren lana, idazlea eta entsegu egilea da bera ere, eta arek lantzen dituelako, posa edo entusiasmoa, baina gero prekaridadea, eta sortzailearen lan baldintzak, garai digital edo honetan, ez da? Ziri jasbeten testuak ere erabili ditut, eta gero nola ez, la poetika del espazio, espazioaren poetika, Gaston Bachelardrek aspaldi idatzi zuen liburua, eta nik bide lagundu dan liburua. Han, espazioen esan nahi poetikoaz ari da, eta hori ere erabili dut. Eta gero, Ida Vitale eta Mary Oliver, horlakoen poesia. Gehi etxekoak ere bai, ez da. Momentu batean, neukan testu guztiarekin enekin oso ondo nuni nora jo, enekien ze forma eman, novela ere izan daiteke, ze badauka aurkezpenak orapiloa eta etena, hori astu intzaigu esatea, hori ere badauka, ez da? Edo ipuin luze bat. Baina hor zebilen forma eta nun kokatuta nola atera eta bitarte hortan iaz aurkeztu nuen proiektu moduan idazle-elkartean irailean antolatzen diren Euskal Festen inguruan oraindik ez zegoen libururik, testuak zeuden. Egun bat folio eta baietz esan zidaten da, ai ama, orain hau egin behar da, eta ondo egin behar da, ze hor, Vitoria Eugenia klubera
irailaren hasieran beti jende fina juten da. Euskaraz bizi den eta irakurtzen duen jende fina, eta horiek zainduen behar dira gutxi eta potenteak dielako. Eta orduan esan nuen, norekin egin da Perukin hasi ginen, eta Perukin ensaiatzen, eman genion forma, ikusentzunezko forma, bera kantatu, doinua, nik esan, eta ekintza batzuk ere sartu nituen, pixkat hori hornitzeko eta egin gendun etxe bat. Baina liburua hor zegoen eta nola egin da, apurka, gauza batzuk bai, ez batzuk ere jaso nituen, bitartean jakin nahi nuen emakume gazteen iritzia, ni bezalako jende, emakume gazte langile euskaldunen iritzia, eta Uxu Alberdiri pasan nion. Eta zapatu batean dena irakurri zuen bi eseri alditan. Eta audioak bidali zizkidan, korta bazkat, urrea bezalaxe. Eta hura unkitu egin zan, eta asko gustatu zitzaion, eta horregatik jarri dut. Liburuaren hasieran, berari eskaintzen diot, eta nola ez. Jorgeri, baietz esateagatik. Haren gana ere junitzelako. Eta arekin gainera, telefonoz, geratu ginen, eta joan nintzen, berarekin hitz egin nuen, eta nire ez oso garrantzitsua izan zen, aurrez aurre egotea, eta liburuari buruz hitz egiteko norbaitekin egotea, eta bere baietzak, bete egin nuen, eta gero ja, Durangoko azokan eta aritzen azetik ibili nintzen, GPS-ekin, nun dabil, ara noa, eta arekin ja ideatu genduen, ideatu aditza ere gustatzen zait, aspaldi honetan asko erabiltzen dut, lehen gorretan eukan, ideatu ingenuen hori nuni nora, unzitekeen liburuari forma eman behar zitzaiolako. Eta horrela hasi ginen eta ja, liburu atera da. Bueno. Liburua dazka bost zati. Imaginatu etxe bat, egia da, neure etxe bat osatzen ari naizela. Orduan, lehenengo zatia da abiaguneak. Eta abiaguneak atxea dauka edo ez dauka, bietara, bai? Abiak ere badielako, etxeak, baina baita ere, zerbaitetan abiatzeko lekuak ere. Eta hor, agertzen dira planoak eta planak eta planoak, asmoak. Bigarren zatia da, oinordetzak, odolaren mintzoa, kumak eta eskolak. Eta hain justu horretaz diardu. Nonbaitetik gatozelako. Ez zait gustatzen iraganean geratzea, baina badaki dinundin atorren eta nik hori gorde egiten du nire barruan eta horrek laguntzen dit gaur egun bizitzen eta geroa irudikatzen. Eta horregatik hortik zer jaso dudan nostalgiari gabe, baina ukatu gabe, nundin atorren, zer aukeratu dudan gogoratzeko, memoria tranpatia delako. Nik aukeratzen dut zer nahi dudan gorde. Eta odolaren mintzua, kumak eta eskolak. Hor daude. Hirugarren zatia da bitarteak. Hau idatziala benetako nire lehenengo etxearen obrak gertatu direlako. Nire lehenengo etxe propioa 60 urtekin lortu dut, babes ofizialeko etxea. Duela 30 urte egin nuen autua, euskaraz sortzeko autonomoa, Andrasko autonomoa izateak askatasuna eman zidan, baina askatasuna ere ordaindu behar da. Eta, ordain hori izan, alkilerria bizitzea. Testuan agertzen da, liburuan agertzen da, beti pentsatzen nuen, Europan progreak alkilerrean bizi dira. Baina nire adineko lagunek bigarren etxea daukate. Da nik oraintxe lortu du neurea. Eta bitarte hortan, egon da, COVID-a, gerrak, eta etxea atzeratu inda, eta bitarte hortan horrek zer ekartzen duen, eta bitarte hortan ama zenaren azkena ere hor dago. Bitartean dago hori guzti hori. Eta bitarteak ere bizitza direlako. Bitarteak pasilloa dira, baina pasilloak ere
bizitza dira. Asmoa hor dago, errealitatea hor dago. Eta etxipena hor dago, eta aurre egiteko gogoa hor dago. Eta halabeharra ere hor dago. Eta hori guzti hori da bitartea. Nahiak, ahalak, eta halabeharrak. Bueno, gero dator diasporak. Horia datorrena da, etapa baten bukaera egon da, amaren heriotzak markatzen du asko, nire kasuan behintzat. Amaren etxea, ama hiltzen denean, amaren etxea ere aitu egiten da, eta norberaren zartzaroa eta norberaren heriotzaren inguruen hasten zara pentsatzen. Ez da hoi amarik, aita juntzan, gu gara, amamak. Biologikoki izan edo izan, ia gizartean ari gara hortan. Horre dakarren dolua, lutua, diaspora, lurri gabeko leku bat, ez leku bat, iragana junda, geroa eraikitzear dago, eta bitartean daude utxuneak, zuloak, eta horiek bete egin behar dira. Diasporak, jarri nion. Era berean, lur berri baterako amuak ere badielako. Gauza bat dukatzen denean, beti dagoelako beste zerbait hasteko. Hastear, eta bukaeraia da, ariguneak berriro ere atxearekin, atxez edo gabe, ariguneak ariarekin gauzak lotzeko berriro ere ostrat eta ariari helduta, edo ariguneak, aritu, ari. Nik horren aldarria egiten dudalako, liburuan esaten dut, aldala neuk itzaliko dudala pantalla, ordenadorarena. Eta hor dago, abia berrietarako lumak. 60 urte eta erdi dazgaia, pasatu dira, baina iruditzen zait, atorren aldi hau, ere, izan daitekela aldi interesgarri bat. Ikasi dudalako, eta halabeharrez ere, komeni etzaidana alboratu dudalako, geratzen ari naizelako benetan laguntzen didan horrekin, izan gauzak, izan jendea, izan ideiak, izan hitzak ere. Horregatik motxean aritu naiz. Baina motxean aritu naiz, intentxo batzuk esan didate, birritan irakurri behar izan dut, hori ariketa bat izan da. Motxean joan nahi dut, baina izan da dila bonboi bat ikusten duen gustuarekin, ez da? Bonboia txikia da, baina gustuak iraun egiten du. Eta horrekin aritu naiz. Eta orain nago garai bete batean, goxo, lasaiago nago, eta asmoa du kilometroak gutxitzeko, kilometro 0,5 aritzeko aldala, eta jarraitzeko nitik gura, euskaraz, Andre heldu baten ikuspegitik, tribua gogoan, baina neure lekutik. Eta eskerrik asko zuei, liburua ateratzeko aukera eman didazuelako. Azala, azala, Einaut Gorosabel Etxeberriak egin du, hau da nire lobaren umea, enaiz amama, baina banaiz iseko amama naiz, eta ja tribuan hasi dira, 3. belaunaldikoak, eta azaroaren batean esan nien ume guztiei, mesedez, ezue etxe baten marrazkia, eta posposik ama guztiak, ze ume danak etxean zeuden, degualde itxarra egiten zuen. Orduan, gero izan zen arazoa, zein aukeratu, eta esan nien beste, tranquil, urrengo liburuan, danak hartuko ditut, eta pusle bat egingo dugu, eta pale. Eta gustatzen zait, eta Garbineri esan dio, eskerra dela, eta igarri egiten da gainera, etxearen, gustatzen zait, punto divergente hori, nahiz da eskerra ez dan divergentia, edo bai, segun norentzat ez da, baina gehienok
eskumarekin idazten dugu, eta orduan, tak, ematen dio puntu hori, eta gustatzen zaitunan, erdi oker egotea eta erdi osatzeko edo osatuta, ze berez, dana dauka igogailua, dauzka eskailerak, lehioak, atea, eta ganbaran ere badauka lehiotxo bat, zer gehiago behar du batxe batek. Eta horra, ari diraia etortzen, lagunak, zenideak, eta gustoko ideiak. Eta egia lagezurra, begi bien artean, sudurra. Galderarik bada, inork galderarik egin nahi du. Nire aldetik jakin dezazuen, datozen egunetan, Zarauzko literaturian izango dela Yolanda, Ana Urkizarekin batera, liburuaren harira solasean, baita ere Ziburuko Euskal Liburu eta Disko Azokan, Maia Muruaga kazetariarekin. Beraz, bi azoketan parada izango duzue, Yolandarekin egoteko. Eta bestalde, besteak beste, baditugu ekainaren 13an, Iruñako Xalaparta liburu dendan, liburu aurkezten izango gara, eta baita ere Usurbilko emakumearen etxean, beste etxe berri batean, maiatzaren 28an, ezta? Bai. Besteak beste. Eta gero Peru galbeterekin etxe bat emanaldia, honetan liburuan honetan oinarritutako emanaldia, hasieran ikusi den zatitxo hori ingo dugu datorren igande 8, osea, bai, ez da egiz zenbakiran, emeretzian, Gasteizko, nola da, poesia maiatzean, bai, programaren barruan, katedraleko elizpean, iluntzeko 6 edo 6 terdiak edo olakon bat, bai, hortxe egingo dugu. Eta, hasi gara, pixkat, gogoa daukat, biak paraleloki joateko, gogoa daukat liburuarekin solasaldiak egiteko, dauka ia bat, Durangoko liburutegian, solasaldiak egiteko gogoa handia dauka, nire adineko jende asko dagoelako tertulietan eta solasaldietan eta nire adineko jendea da perfila. Emakume irakasle pila bat dago, erretiratuta, egiteko gogoarekin, hitz egiteko gogoarekin, izunezkoak ere bai. Baina, eta horiekin, eta gazte hauekin ere, solasaldiak egiteko gogoa daukat, baina Perurekin egiten dudan etxe batea ere oso gustora aritzen gara, Perurekin bat egiten dudalako, eta hori ere txikitaka, orain Gasteizen eta gero Jurretan ere badaukat, eta hori nik uste dut biak gustatzen direla, eta batak ez duela besteak entzen. Ondo, esan dugu esan beharrekoa, guztia... Bai, jazta. Jazta. Bai, horrek asko esan zidan, horrek asko eragin zidan hiri ere, bai. Bai, ze jakin egin behar dugu batzutan, nun gauden, eta, karo, bapatean konturatzen zara, norbera baino 20 urte gazteagoak ere emakumeak eta ja helduak direla, da? Osuz, maiz da, noiz pasatu da inbeste denbora, ba? Eta garrantzitsua da, haie zer eragiten duen gure honek, ez da? Eta, bai, nik uste du baiz. Eta, euskal kultura ditzen diogun, honetan, hau ere txikia da, baina intentsitate handikoa da. Hau ere. Eta hemen ere gure mikromundu txikitxo honetan dana daukagu, eta den hortan daukagu baita ere emakumeok ere egiten ari garen hau, eta lehen, eta askotan komentatzen dut, gaztetasuna nik aldarrikatzen dut, baina irautea ere balore bada, Eta eskarmentua ere balore bada, eta gaur egun dana da produktu, eta dana da bizkor, eta dana da berria. Baina, edo gaztea, eta Arantxa Urreta Bizkaiak esaten zuen, gaztetasuna tartela urtxo bat, da, bere modu dotorean esaten zuen, da, zema bide goratzen aizen horrekin, ez da, egia da, ez da? Orduan, heldu izaten ere jarrai dezakegu
gazte indarrarekin, ez da? Eta asmatu imar da hori ere. Nola izan, heldua edo zarra. Bai? Baina hori ere asmatu imar dugu. Eta inok ez dezala esan nola izan behar dugun. Ez emakume, ez sortzaile, ez Andre heldu. Ez zar. Zainduko ditugu, gure ingurukoak, besteek gu zaintzen bagaituzte ere. Badakigu zaintzen, baina geure buruare zaindu behar dugu. Eta ez dugu isildu behar. Aldala. Mila esker, denoi. Hortzagatik, mila esker Aritz. Agur bero bat. Laster ikusiko dugulakoan, eta... Hori da.